Kaixo. Bueno, gaurko bideoan egingo dugu hirugarren adinarako ariketak, lurreko ariketak. Bai? Naiz eta hirugarren adinarako izan edozeinek egin ditzazke, bai saio gogor bat egin eta gero, korri egin eta gero, bizikleta egin eta gero, bai? Ariketa bat erresa dira. Eta edozeinek egin dezake, beraz, mugitu etxean. Bueno, vamos a hacer ejercicios para la tercera edad en suelo. Aunque sean específicos para la tercera edad, cualquiera puede hacerlo, ¿sí? Después de una sesión dura, se pueden hacer tranquilamente, porque no son ejercicios difíciles. Bueno, va a singoea. Etza ningoea ozgora, bai, hankak gerrillan zabaleran separatuta, eta hasin behar geha bai arnasketarekin. Artuko dugu arnasa sudurretik eta botako dugu ahotikan. Artu arnasa sudurretik eta bota ahotikan. Eta begira, hasin gobera. Artu arnasa hanka bat tolestuta egio. Arnasa botatzen jaitsi. Artu arnasa tolestuta egio. Arnasa botatzen jaitsi. Artu arnasa gora. Arnasa botatzen bera. Artu arnasa gora. Arnasa botatzen bera. Begia, goian geldituko gea. Hemen goian. Hanka tolestuta zirkuluak zentzu batera, bai? Zirkuluak zentzu batera hanka tolestuta mantenduz. Arnasa botatzen. Artu arnasa eta bota. Oso ondo, jeitxe egingo dugu hanka hori. Eta bestearekin, gora tolestuta, eta zirkuluak zentzu batera. Oso, jeitxe hanka, begi. Zubira jungo geha orain goan. Zubila da, bertebra guztiak banan-banan ilotzea, bizkarrezur osoa igo arte. Eta gero, orgoian gaudenean, arnasa botatzen jeitxe egingo ditugu bertebra guztiak lurrera, banan-banan. Da bizkarrezurran bertebra guztiak mugitzeko banan-banan, malgutasuna lantzeko. Bera, gora, poliki-poliki arnasa botatzen, banan-banan bertebra guztiak iotzen. Artu arnasa hemen goian, arnasa botatzen bera poliki. Repetimos el puente. Vamos a subir soltando el aire. Mantén aquí, coge aire y soltando el aire bajas. Son dos, vive yo. Azkena. Oh, son dos, veira, el dubolita. Belaunak heldu eta hemen segundutxo batzuk deskantzatzeko, bai? Eta begira hemendik, apoiatu hankak eta lateral batean jarriko gea. Beko besoa edo luzatuta edo jasota, bai, erosoen sentitzen zean moduan, lepoa erosoen dakazun moduan, eta hankak tolestuta. Begira, separatu egingo dugu belaun arnasa botatzen, goikoa, arnasa hartzen bera. Berriz, arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Beste eskua hemen apoiatu nahi badezu lasai, eh? Arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Azkena. Begira, eta oraingoan orpoa separatuko dugu arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Berriz. Osondo eta begira, goiko hankago oraingoan arnasa botatzen luzatu, arnasa hartzen jeitsi. Saiatu arnasa botatzerakoan txilborra bizkarrezurrera sartzen, ondo aktibatzen abdominal muskuluak. Azken eta goian geldituko gea, begira, eta hemen, hartu arnasa hanka puntan, arnasa botatzen orpoa erakutsi.
Berriz, hartu arnasa puntan, arnasa botatzen ordua. Hartu arnasa punta, arnasa botatzen orpoa. Eta azkena, hartu arnasanka puntan, arnasa botatzen orpoa. Osondo, jei txianka tolestuta, eta berriz gora begira jarriko gea, ozkora, berriz gora, de nuevo, mirando hacia arriba. Y aquí, mira, vamos a empezar a mover brazos, hombros, sorbaldak, bai? Arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Arnasa botatzen besoak gora, arnasa hartzen bera. Azkena goian gelditzeko, bai? Hemen, ireki beso bat arnasa botatzen gurutzen, arnasa hartzen buelta gora. Orain bestea. Azkena eta gehitu egingo dio. Begira, aurkako hanka, pierna kontraria, luzatu egingo dugu. Besoa irekitzerakoan, hanka luzatu lurretik. Buelta hartu arnasa, venga, al abrir el brazo en cruz, estiras la pierna contraria por el suelo. Dos más, bire jago. Osondo, begira, eta leheno egin dugun zubila, oraingoan hemen besoak goian mantenduz egingo dugu. Gora, banan-banan arnasa botatzen zubila. Artu arnasa hemen goian, eta arnasa botatzen jeitsi bertebra guztiak, banan-banan lurrera. Berriz, eh? Errepikatu egingo dut. Hilo egin behar dezu, bertebra guztiak banan-banan poliki-poliki ez dago presarik hartu arnasa hemen goian eta arnasa botatzen, jeitsi poliki bertebra guztiak. Repito, si? Tienes que subir de una en una todas las vértebras de tu columna, no subir todo de golpe, y tienes que bajar igual, tienes que bajar de una en una. Azkena. Oso, baildu bolitan berriz, belaunak helduta, deskantzatu eman segundu lotxo batzuk. Oso, no, orain ni altxa egingo nahi zuek ez, zuek jarri zuzenian beste lateralean, beste aldera begira, ni hio egingo naiz, bai, burua bestaldean jartzeko, bestela ezia zua ikusi, ikusiko. Bale. Ni beste lateralean jarriko naiz, zuek zuzenian jarri beste aldera begira. Bianka jasota, besoa edo luzatuta edo jasota. Eta hasiko gea. Arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera. Venga, belauna da separatu egiten dena. Goiko belauna separatu egiten da bestearengandik. Arnasa botatzen ireki, arnasa hartzen itxi. Azkena. Oraingoan, txorkatia. Venga, ahora es el tobillo el que se separa. Gogoratu lehen esan dizudana txilborra bizkarrez urrera sartu behar dezula, bai? Acuérdate que lo que te he dicho antes, que tienes que meter ombligo hacia la columna. Azkena, al soltar el aire meto ombligo, bai? Bale, oso ondo eta oraingoan hanka luzatu, arnasa botatzen luzatu, arnasa hartzen, jaso tolestuta. Berriz, arnasa botatzen luzatu, arnasa hartzen jaso. Bi falta zaizkigu, azkenekoan goian geldituko gera. Azkena, goian gelditzeko, begia, hartu arnasa hanka puntan, arnasa botatzen orpoa. Berriz, cuando cojo aire, coloco pie en punta, al soltar el aire enseño el talón. Oso rex. Gogoratu, abdominalak aktibatzen. Bale, oso ondo. Jaso hanka, ni zuzenian hemen geldituko naiz, buru alde hontan. Zuek ahoz gora jarriko zeate berriro. Ahoz gora jarri berriro. Oso. Eta hemen entzun, begira.
txorkatilak eta belaunak juntu jarriko ditugu. Juntatu txorkatilak eta belaunak, eta baita eskuak ere. Eskuak juntu mantenduko ditugu. Oraingo zankak bakarrik arnasa botatzen, estutu pixkat belauna belaunan kontra, arnasa hartzen erlajatu. Berriro, arnasa botatzen estutu, arnasa hartzen erlajatu. Gehitu egingo diogu belauna zaparte, eskuak ere estutu egingo ditugula. Bai, bai belaunak eta baita eskuak, arnasa botatzen. Berriro. Bi gehiago. Ondo aktibatu txilborra bizkarre zurrera, fuerte abdominalak. Oso, begira, oraingoan, ireki besoak gurutzen, da luzatzeko besterik gabe, estutu gabe belaunak, begira alde batera eta hankak aurkako aldera eroritzen jungo dira poliki. Artu arnasa buelta erdira, arnasa botatzen bestaldera. Ja estutu gabe belaunak, bai? Sin apretar rodillas. Oso ondo, begira, eta hemen bukatzeko ja, separatu belaunak eta hankak, hanka bat tolestuta joko dezu lehenko bezala, eta hemen utziko dugu, eskuak belaunan kontra jarriko ditugu, eta, nahi dut, hanka zure gana etortzea, eskuak ez dio uzten, bai, eskuek ez dio uzten, errepikatuko dut, txilborra bizkarre zurrera, fuerte abdominalak, bega, arnasa botatzen belauna zure gana, eskuak ez dio uzten, lau aldiz. Venga, repetimos. Tenemos que traer la rodilla hacia nosotros, las manos no le dejan y empujan hacia afuera. Metiendo bien el ombligo, poniendo fuerte el abdomen, activando bien el transverso. Venga, azkena. Osondo. Hei, txiankauri, bestea joko dugu. Berriz. Venga, ekarri hankazure gana. Eskuak ez diela uzten. Hiru aldiz gehiago. Saiatu sorbalak behian mantentzen. Oso ondo da, hei, txianka, begira, luzatu egingo dugu pixka. Luzatu hanka bat, eta ekarri beste belauna bi eskuekin, hemen segundutxo batzuk mantenduko ditugu. Luzatzeko besterik. Oso. Baluzatu hanka ulurrian, bestea jaso. Mantendu hemen luzatzen ondo. Oso da, begira luzatu hanka ulurrian, bestea luzatuta, segundutxo batzuk, gora, luzatuta, eh? Atzetik heldu, oso gutxi, mantendu hemen. Bale, oso ondo. Hei, txianka hori, eta higo bestea luzatuta atzetikan, helduta. Bale, oso ondo. Ba, lehenik eta behin, ilotzeko eserita jartzeko, lateral batean jarri, eta hortikan ja, gora eskuen laguntzarekin. Bueno, ba, espero dut gustatu izana, bai? Ikusi dezuen bezala, nik oinutxik egin dut, oinutxik egin ditut ariketak, aldituzu zapatilakin edo galtzerdiakin egin ere, eh? Bale? Bueno, pues beste bat arte. Eskerrik asko.